Arratsaldeon lagunok, iritsi gara! Iruñeko auzo gazte eta polit honetara, Mendillorrira. Badakizue izenaren zergatia? Bere garaian, auzoa eraiki aurretik, elorri txuriz beteriko mendia zen. Hortik dator Mendillorri. Ze izen polita, ezta? Nire lagun bat hementxe bizi da. Eta bizitan etorri naiz berarekin egoteko. Nafarroa deitzen da. Ezagutzen duzu, ezta? Nafarroa erresuma islatzen duen Erdi Aroko emakumea da. Haze posa ematen didan bera aurkesteak. Berez, gure lurraldea, kultura eta hizkuntza isladatzen ditu. Gure hizkuntza, euskara! Badakizue, nereak esaten duen bezala, gora euskara! Ara, banoa, berandu nabileta!